Eguerdio, ongi etorriak fededunok Eukaristia honetara. Jainkoak berak deitzen digu. Gure bideak eta gure aukerak zuzendu eta garbitu nahi dituelako. Gizalegea betetzea behin baino gehiagotan zoritxarrez, ez da zuzen eta zintzo jokatzea izan. Jesusek erakutsi zuen zuzentasuna ez dago inolako politika edo jokamolde bati lotua. Historia osoa oinarritzen duen zuzentasuna da Jesusen jokaera eta ebangelioak eskatzen duen jokalegea. Ez dugu pakerik zuzentasun hori ezarri dugun arte. Kristau zuzentasunaren oinarria Kristo da, gizaki zuzena egiaz. Jokaera zuzen hori heriotzarekin oinarritu bagenion ere. Kanta dezagun denok batera gure bihotz bateko esker ona eskainiz jainkoari. Zutik jarri eta kanta dezagun. Zu zaitugu hartzaiona. Zu zaitugu hartzaiona, izia eman diguzu, zure hitzak diotzea, hazi berri ere du. Maite dituzu guztia, deitzera zatoz zur jauna, batasunaren bidetik, maitasunak deitzen gaitu. Bata joan da maiguzu, betiko gaztetasuna, eman pozaira gartzeko, jainkoaren berri ona. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia, jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Jainkoak entzuten du bere pobreen eskaria, eta gu ere behartsu gatoz jaunaren aurrera, konfiantza handia duten pobreak bezala. Eukaristiaren hasieran gure bizitza eskuetan hartu eta jaunaren aurrera etor gaitezen, aurtengo jubileo otoitza denon artean esanez. Zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den Jesu Kristorengan eman diguzun fedeak, eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, esna dezatela gugan zure erreinuaren etorrera, itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizaria eta kosmosa onduko duten evangelioaren hasien ereile zintzo, zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gai zororen indarrak gainditurik, zure aitza betiko agertuko denean. Jubileuaren graziak sustatu dezala itxaropenean erromes garen ongan, zeruko ondasunekiko leia, eta izur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko berenkatu horri,
gorespen eta aintza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isilune sakonean, jar gaitezen jaun errukitsuaren aurrean, gure pekatua aitortu eta errukia eskatuz. Jesus jauna, zure behar zuen deia entzuten duzuna, erruki jauna. Erruki jauna, Jesus jauna, beti erruki zerantzuten diguzuna, Kristo erruki. Kristo erruki, Jesus jauna, gure uste ona gehitzen eta indartzen diguzuna, erruki jauna. erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoa bi, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Denok, aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Añandita eder zaitugulako, gorazu, bedenkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita albuztiguna, goren benzuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Otoitzerako zutik. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztitun betirekoa, egizu gure gogoa zuri emana egon dadila beti. Zu, jauna handi hori, bihotz leialez eta garbiz zerbitza zaitzagun.
zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Etzen gerralaria itxua Moises, jainkoaren eta gizoneen bitarteko eta testigu izan nahi zuen, eta herriak errege izateko aukeratu zuen. Hala esango digu Éxodo liburutik. Con su actitud orante, Moisés revela que Dios está en la victoria. La empresa humana adquiere así sentido de salvación. Escuchemos del Éxodo. Irteera liburutik. Egun haietan, Amalektarrek Israeldarrei eraso zieten Refidimen. Orduan, Moisesek esan zion Josueri, aukeratu zenbait gizon eta atera Amalektarren kontra borrokara. Bihar muinoaren gainean zutik egongo naiz ni jainkoaren makila eskuan. Moisesek esan bezala egin zuen Josuek eta Amalektarren kontra borrokari ekin zion. Bitartean, Moises, Aaron eta Ur muino gainera igo ziren. Moisesek besoei goian eusten zienean, Israeldarrak ziren garaile. Behera erortzen zitzaizkionean, ordea, Amalektarrak. Moisesi besoak nekatu zitzaizkionean, harri bat hartu eta azpian ipini zioten bertan esertzein. Aaronek eta Urrek haren besoei eusi zieten alde banatik. Honela, Moisesen besoek tinko iraun zuten eguzkia sartu arte. Eta Josuek Amalektarrak garaitu zituen eta ezpataz suntsitu. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. zerutan lurren egilea, dugu lagunta zaintzailea. Denok berriz. Zerutan lurren egilea, dugu lagunta zaintzailea. Begiak mendietara ditut jasotzen, nondik etorriko tezait laguntza. Jaunaren gandik datorkit laguntza, zeru lurrak egin zituen nagandik. Denok. Zerutan lurren egilea, dugu lagunta zaintzailea. Jaunak ez zaitu erortzen utziko, zure zaintzailea ez dago olo. Ez du sekula lorik egiten, Israelen zaintzailea. Zerutan lurren egilea, dugu lagunta zaintzailea. Jainko hitzaren aldarrikapena
ez luke inoiz giza interesei lotua egon behar, esango dio San Paulok Timoteori. El hombre de Dios estará perfectamente equipado para toda obra buena. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak Timoteori. Anaia maitea, iraun sendo, ikasi eta sinetsi duzun guztian. Hartu gogoan norengandik ikasia duzun eta liburu santuak umetandik ezagutzen dituzula. Liburu santuek eman diezazukete Kristo Jesusenganako sinesmenaren bidez salbamenera daraman jakinduria. Liburu santuetan idatzirik dagoen guztia jainkoak inspiratua da eta irakasteko, arrazoiak emateko, okerrak zuzentzeko eta biziera zuzenean ezteko baliagarria. Horrela, jainkoaren gizona guztiz hornitua gertatzen da eta edozein egin behar honetarako prest. Jainkoaren aurrean eta errege bezala agertuz, biziak eta hilak epaitzera etorriko den Kristo Jesusen aurrean erregutzen dizut. Otsegin jainkoaren hitza, ekin garaia denean eta ez denean, eman arrazoiak, zentzarazi eta aholkatu, zeure pazientzia guztia eta irakasteko gaitasuna erabiliz. Jaunak esana, Ezerrak zuri jauna. Otoitzak bihotz apala eskatzen du. Jainkoari bakarrik egin diezaiokegu otoitz eta iraunkorra izan behar du otoitzak. Gizakiaren askatasuna errespetatzen baitu beti jainkoak. Ez du gizakiaren gainetik jarri nahi. Horregatik, esaldi ez zuzentasuna egingo gauta egun otoitzean ari zaizkion bere aukeratu behin. Jesusek erakotsiko digu zer den otoitz egitea. Horregatik zutik jarri eta kanta dezagun, Aleluia. Denok, aleluia. Bizia da jainkoaren hitza eta eraginkorra. Bihotzaren erabakiak eta asmoak epaitzeko gai. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin.
Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitzazuri jauna. Aldi hartan, Jesusek parabola hau esan zien, beti otoitz egin behar dela, eta ez dela etxi behar adierazteko. Bazen herri batetan epaile bat, ez zuen ez jaungoikoaren beldurrik, ez gizonen begirunerik. Herri hartan bertan bazen alargun bat ere, eta han joaten zitzaion esanez, egidazu zuzenbide nire etxaiaren aurka. Eta luzaroan ez zion kasurik egin nahi izan. Baina gero, honela esan zuen berekiko. Ez dut ez jaungoikoaren beldurrik, ez gizonen begirunerik. Baina alargun hau aspergarri zait, eta egingo diot zuzenbide. Azkenean begiondoko bat eman ez diezadan. Eta jaunak hala esan zuen gainera. Begira zer dioen epaile okerrak. Eta jaungoikoak ezaldi ez zuzenbide egingo gau eta egun otoitzen ari zaizkion bere aukeratuei, luzapena emango aldie, haranik esan, berandu gabe egingo die zuzenbide, baina gizonaren semeak datorkeenean aurkituko ote du horrelako sinismenerik lurrean. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Aleluia, aleluia, Fededun maiteok. Emakume alargun baten otoitza evangelioak irizpide bezala hartu du otoitz giroa nola sortzen den erakusteko. Bihotz apala behar da otoitz egiteko. Zientzia alorrean sekulako aurrerapenak egin dituelako harro dabil gure gizartea. Aurrerapenek ez dutela mugarik uste du eta laster ahal guztidun izango dela. Ezagupide motza honen omen zuen, izapide motza omen zuen, garai bateko gizarteak eta jainkoak behar izaten omen zuen bere ezinak konpontzeko. Ta heldutasun falta nabarmena erakusten zuela jende atzerratuen otoitzak esan ohi da askotan, burla bezala. Gaur ordea ez daukagu jainkoaren beharrik, aski dugula geure ahalmenekin eta arro gabiltz arro. Baina gauza kuriosoa. Denon bizitzan sortzen dira egoera zail, egoera gordin, ezustekoak. Eta orduan arro zebiltzenak ez du asmatzen zeri heldu, bizikera zertan oinarritu. Eta bere bizitza osoa kolokan ikusten du. Une horretan, zergatik eta nola jakin gabe,
sentimentu bat ateratzen zaio bihotzetik, jauna lagundu. Zer da esaera hori? Lasai bidea besterik ez? Denok dakigu gurearekin ez dugula aski, ahulegia gerala, eta ez gure aurrerapen eta zientziek, ez medikuntzak, ez psikologiak, eta ez ezerk ez digutela balio denak emango. Zientziak ez digula balio osoa emango. Deno sentitzen dugu norbaiten beharra. Batzuk jainkoaren beharra dela esaten dugu. Beste batzuek beste zerbait edo norbaitena hitz batean geurearekin ez dugula aski. Ahalbide une horietan bihotza apala bihurtzen zaigu. Zergatik harrotu? Zer lortzen dugu ez gerana eta ez daukaguna azaldu nahi ez, barruko txikitasuna itxura haundiez estali nahi ez. Fededunak hortxe bere bihotz apaltasunean ikasten du otoitz egiten. Jainko maitalearen eskutik ibiltzen, bere beharrak jainkoaren xalotasunez azaltzen. Apala izan behar da eguneroko ogia jainkoari eskatzeko. Apala jainkoak gure desioak betetzen dituela sinesteko. Apala eta xaloa jainkoari nahi duena egiten usteko. Jainkoak gureganako duen arduran sinesteko apala behar da. Eta apala geranean, eskari otoitza ez da gure beharraren neurrikoa izaten, jainkoaren doainaren neurrikoa baizik. Eskatzea gozoa da, jainkoak ematen digula sinesten dugunean. Xalotasun, apaltasun hau nondik eta zergatik. Indar beharrezkoenak gure esku ez dauzkagulako. Giza historiaren norabidea neurri handi batean geuk gaitzez okertu dezakegulako, gure historia jainkoak maite duela badakigulako. Eta jainkoa gure ibilbidean inplikatua sentitzen baldin badugu, zilegi zaigu harengana jo eta harengan usteon izatea. Evangelioko emakume alarguna gaixoak bezala, guk ere arren eta arren dei egin diogu gure jainkoari. Eta badakigu entzun eta bete eskutik eramango gaituela. Biziaren alorrera bere eskutik eramango gaituela. Horrek gure harrokeriak entzen ditu bihotzetik. Bihotz xalo, apal eta humila behar da otoitz egiteko. Bakoitzak norbera bere gaitasunez lortzen duena bakarrik hartzen duen gaurko gizarteak, otoitzak zertarako balio duen galdetzea ez da harritzekoa bat ere. Gaurko gizonarentzat gure lanak, ahaleginak, lorpenak, programazioak, errespideak eta emaitzak dira importanteak. Hainbeste egin beharraen artean, otoitz egitea denbora galtzea dela iruditzen zaio gaurko gizakiari askotan.
Kristau otoitza berritzea eta berritzailea eta eraginkorra da otoitza. Jainkoarekin fedean eta konfiantzan bizitzen erakusten digulako. Gure irizpideak, erabakiak eta elkartasunak, haremanak, zuzentzen, garbitzen eta egiazkoagoak bihurtzen dizkigulako. Evangelioak erakutsi digu ze alde dagoen epaile egoistaren eta Jesusen jainkoaren artean. Alargunak bakean utzi nazan, lagundu edo egingo diot eskatzen didana, dio epaile egoistak. Berandu gabe egingo diot zuzenbidea, esaten du Jesusek. Eta gaur galdera zorroz bat egin nahi digu jainkoak gu bakoitzari. Gizonen semea datorrenean aurkituko ote du horrelako sinismenik lurrean. Jainkoak emango diola sinesten duenik aurkituko ote du jainkoak datorrenean gizonen artean. Eta hori bakoitzak erantzun behar dugu. Orain, kredoa esatean jainkoari esango diogu, esan diguna eta esaten digun guztia sinesten degula eta saiatuko gerala bide hortatik ibiltzen. Zutik jarri eta esan dezagun kredoa. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerrulurren egilea? Sinisten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Mariegandik jaioa, oinatzetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jo dezagun otoitzez aitaren gana. Eskatitzagun evangelioaren edertasunak gizon emakume guztientzat, batez ere pobreentzat. Gure otoitza entzun jauna. Gure otoitza entzun jauna. Kristau herri osoaren alde, jainkoaren bihotz handian sinetsi eta uste honez bizi dadin. Eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Bizitza inolako babesi gabe bizi dutenen alde, jaunarengan konfiantza jarri eta uste honez bizi daitezen.
eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzuna. Otoitza ahaztuta daukatenen alde. Jaunak entzuten dituela jabeturik, harengana konfiantzaz jotzen ikas dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzuna. Sufritzen duten guztien alde. Berri onaren pozak eta guztion solidaritateak jainkozko maila librera jaso ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzuna. Eukaristia hau ospatzen ari garen guztion alde. Behartsu eta behartsuekin bizitzen ikas dezagun, jaunaren gure bizitzaren ardura utzita. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzuna. Dei egiten dizun herriari entzuten diozun jainko ona. Entzun itzatzu gure eskariak eta emaguzu uste honez bizitzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Doatzu bihotz barnez pobrea, haien abaida zeruetako erreinua. Doatzu bihotz garbia, ikusiko bainote jainkoa. Doatzu bihotz garbia, ikusiko bainote jainkoa. Doatzu otzan eta eztia, agindutako lurraz baitira jabetuko. Doatzu bihotz garbia, ikusiko bainote jainkoa. Doatzu bihotz garbia, ikusiko bainote jainkoa. Doatzu negarretan direna, gozotasuna izango dute jaunagandik. Doatzu bihotz garbia, ikusiko bainote jainkoa. Doatzu bihotz garbia, ikusiko bainote jainkoa. Senideok,
egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Gizakia salbatzeko. Dohain hauek bihotz zabalez eskaintzean jauna, egizu garbi egiten gaituen zure grazia lagun, ospatzen ari garen sakramentuak bihotz berri gaitzala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai zu bedeinkatzea aita guzti santua. Egoki da zuri eskerrak ematea, egiaren eta biziaren iturrizaren horri, zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gaur, zure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela, bere jaun berpiztuaren oroigarria ospatzen du, eta beste igande baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez duen, eta gizadia zure atsedenean sartuko den igandearen zain. Orduan, zure aurpegia ikusiko dugu, eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaronpe pozgarri horrek eraginik, eta aingeru eta santuekin batean, bihotz batez zure aintzaren goratzarrea kantatzen dugu. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna. Zerurra beterik dauzka zure listika, osana zeruko jenetan. Bedekatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko jenetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ietan piztu zerala jauna, zu berriz etorriak, autotua berri
jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zaure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eli zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Baita beste hildako guztiak ere, harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria beti Birjinarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala urrean. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesus jauna, zer horrek esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituaren. emaiogun pakea elkarri.
zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errokin jauna, jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errokin jauna, jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Emaiguzu bakeroa. Hona hemen jaungoikoaren bildotza, munduko pekatuak kentzen duena, geure fedea bizkortzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jesus maitea zen azken aparian, bera eman nahirik ardota ogian, kanta dezagun. Jesus maitea zen azken aparian, bera eman nahirik ardota guretzat zelarik hiltzeko aurrean, maitasunak zeukan bihotza mendean. Gurtu zagun beti Jesus jainko jauna, sakramentu hontan gurekin dagoena.
Egin dezagun otoitz. Jauna, Eukaristi ospakizun honek zeruko bizia gozarazi digu aldez aurretik. Izan dezagula beraren laguntza lur honetan zure ondasunak gozatzeko. Baita argia ere betikoak maitatzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Otoitzak bihotza pala eskatzen du. Jainkoari bakarrik egin diezaiokegu otoitz eta iraunkorra izan behar du otoitzak. Gizakiaren askatasuna errespetatzen bai du beti jainkoak. Ez du gizakiaren gainetik jarri nahi. Horregatik, esaldi zuzentasuna egingo gauta egun otoitzean ari zaizkion bere aukeratuei. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedenka zaitzatela jainko ahal guztitunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bakean,